Bueno, ba, nik aukeratu dudan liburua edo gomendatu nahi dudan liburua Kuaderno Gorria da. Ez da liburu igual ba, berri bat edo, ia 20 urte bete dituen liburu bat da. Gura gomendatzen dut batez ere, bueno, ba, bi plano ezberdin jorratzen dituelako alde batetik. Eta horrek, bueno, ba, sortzen duelako liburua, bueno, ba, nahiko ba, lasaia eta nahiko arina izatea, alde batetik planoa eta beste alde batetik mesularia. Eta nik uste, bi plan horiek bizitzako edozein esparru jorratzeko edozein esparru aztertzeko baliagarriak direla. Nik aukeratu duan liburua Pedro Beraren Mi puto cuñado da, Rancio Fax bi, hiru liburu dira, baina hirutako edozein aukeratuta ere ba, ondo legoke zergatik, ba, parre handiak bota ditu dalako, bere humorearekin asko identifikatzen naizelako, eta ia san ba, marrazkiak ere oso adierazgarriak direlako eta gure gizartearen zati baten adierazgarri delako. Pues nik gomendatzen dizuet liburu hau irakurtzea. Stefan Hesseren liburu bat da, Comprometeus, euskaraz konprometitu zaitez, euskaraz ere dago eta zergatik da liburu ona. Ba, niri asko gustatzen zait, ba, hemen Stefan Hesseren dionez, ba, ekologia eta ekologia politika eta ekofeminismoa da arma honena sistema kapitalismoaren kontra borrakatzeko. Bueno, nik aukeratu dudan liburua La calle de la judería da. Asko gustatzen zait, Gasteizko historia oso ondo kontatzen duelako eta totik idatxita bikain dagoelako. Nire aukera izan da Karmele Jaioren orainiak ditugu liburua. Izan ere kontuan izan behar dugu Karmele Jaio Gasteizko idazle euskalduna dela. Eta gero beste alde batetik Karmelek izugarrizko trebezia daukalako gauza konplexuak era erraz batean azaltzeko. Derrerun natura, taldieroaren derrerun naturarekin ba, ari naiz eta hori gomendatzen du. Zergaitik, ba, bueno, azkenean nik uste ere komikia balorizatu egin behar dela, eta nik Durangoko azokan erosi nuen, oso nahi du ditut zait, ezagutzen dut, berria egunkarian argitaratzen dituelako egunero bere binetatxuak, eta bueno, eguneroko alaitzeko, pues, vitamina ona delako. Bueno, nik aukeratu dut, Kirmen Uriberen elkarrekin esnatzeko ordua. Eta lehenengo eta behin Kirmen Uribe asko gustatzen zaidalako, oso idazle ona. Iruditza zait, oso interesgarri egin dituen hainbat gauza hasieratik an. Abotz ezberdinetako liburua da gainera, eta asko gustatzeaz gain, uste dut gainera ikasi egiten dela, eta gero batez ere, asko gustatzen zait tituloa, izenburua. Elkarrekin esnatzeko ordua, gauza asko adierazten du, eta uste dut gauza asko ere pentsarazteago modukoa dela. Bueno, ba, nik gomendatuko izan nola heldu naiz ni unaino, Katxalin Minerren lehenengo eleberria, familia heteronormatiboei kritika handia egiten dio kapitalismoari eta bueno, gazteok eta gure belaunaldiko jende asko dugun kezkak hartzen dira hemen eta bide batez biziki erresa da irakurtzeko. Orduan mai handia ez duen jendea edo irakurtzeari gustoa ez duen jendea, ba honekin hasi daiteke euskara murgiltzen, eleberria murgiltzen eta literatura murgiltzen. Liburu hau aukeratu dut, Jasar Kemale liburua, Sanpaesak sugea liburua. Jasar Kemale idazle turkiarra da, gainera kartzelan egon zen bere ideologiagatik, hau da komunista zen, eta baita ere kurdoen aldeko idazkerak eta hainbat agerraldiak egin zituen. Bueno, ba, nik aukeratu duen liburua Pesadillas da, benetazko izenburua Domu da, Katsuhirok Otomok idazlea mangaka eta gero anime egilearen lehendabiziko obra bat da. Hemen agertzen den istorioa gero eta bortitzagoa da, tentsioak gero eta handiagoa da, batzutan giroa itotagarria bihurtzen da. Niretzat izan zen izugarrizko aurkikuntza olako atmosfera edo lortzen dutela marrazkiekin ia soilik.
ba, nire liburu gomendioa da 1280 arima izenekoa, idazlea Jim Thompson, eta bueno, novela beltza gustatzen bazaizue, ba, gauke hasiko bat da, euskaraz dago gainera, oso erresi irakurtzen da, eta ikusiko duzue, ba, novela beltz klasiko baten ba, osagar guztiak dituela. Eta gainera honek daukana, eta niretzat berezia egiten duena da, umore oso beltza daukana.